Segitu dugu pixkat liburuan liburua egina den bezala, zat bizi duten erabutik, kapituluka egina baita, eta horrek gaizketatok diren jendei gai desberdinei buruz galderak egin baitzaizki, eta hor kapituluz kapitulu ari zen gira ikusten bereziki han beste jendarte eredu bat bilatze gortan sortu dituzten tresnetan, ibil moldean, antolatzeko moldetan, izan biltzaretan edo beste gizan ere, harremantze, jende harremantze mailan ere entxatu dituzten gauza diferenten galdekatzen eta aldi berian ere han eraman duten eta partikulazki eran dezagun azken 10 urteetan eman duten autonomia esperientzia hortan eran behitu bere gaintasuna sekatuz eraikuntza mailan, janari mailan eta beste diru sistematik eta gizarte arautu eta normatu batetik ateratzeko ideia hortan eta autonomia proiektu hortan plantan eman dituzten tresna desberdinak nola eman dituzten plantan. Eta eguria zen ere ikustea liburuko lekukotasunetan agertzen baita gauza hori, zein eta ino kausitu dituzten gauzak, eta aldi berian ere nun hutsin dute, nun ukan dituzten pogotak. Hori baitzen liburuaren helburia ere, galdezkatzia esperimentazio hori. Eta hor berriz izan gira hor, kapituluz kapitulu, bizia kolektiboan, janariari buruz, antolakuntza forma desberdinak. Hori baitira pixkat zatikatuak liburuan, hori galdezkatzen eta jendek egin galderetaik ere edo zituzten galderetaik zadi buruzkoak eta baita ere gai horiek buruzkoak horra pumpatuz, galderekin pumpatuz eta elgarrekin gogoetatuz ere gai horiek buruz.